Irun eta Brenkola arteko trenbideak eta azpiegitura gutxi berritu dira azkeneko 2 hamarkadatan. Zerbitzu hau egunero milaka gipuzkoarrek erabiltzen duten arren, Adif, Renfe eta Espainiako Garraio eta Mugikortasun Jasangarrirako ministerioak oso inbertsio gutxi egin dituzte azpiegitura hobetzeko. Ondorioz, gabezia asko ditu azpiegiturak, baita irisgarritasun arazo handiak ere. Irun eta Brenkola arteko linearen erabiltzaileak aspaldi ari dira zerbitzu defizitarioa pairatzen. Maiz ematen diren matxuren ondorioz, ohikoa bihurtzen da tren zerbitzua bertan bera gelditzea, aurrea bisurik gabe, edo minutu askoren atzerapenarekin ibiltzea. Horrek guztiak eragindu erabiltzaileak zerbitzuarekiko konfiantza galtzea. Baina gainera, gure herrietan bizi diren biztanleek dagoeneko bizi zuten egoera tamalgarri horri, are eragozpen gehiago gehitu zaizkio orain. Apirilaren 29tik aldi baterako trenbide aldi baterako bide bakarra ezarri da Donostiako eta Hernaniko geltokien artean ere ondorioz, eta lehendik ere Irun eta Errenteria artean bide bakarra genuela kontutan hartuta, zerbitzuaren kalitatea gainbera dator eta gero eta kaskarragoa da. Gipuzkoarentzako eta Gipuzkoarrentzako mugikortasun jasangarria bermatu nahi badugu, garraio publikoak ezin du okerrera egin. Etengabe hobetzea ezinbestekoa da. Besteak beste, erabiltzaileek aldiriko zein herrialde arteko distantzia erdiko zerbitzuengan duten konfiantza berreskuratzeko. Horregatik, eskaintzen den zerbitzua bermatu behar da, beharrezkoak diren lanak modu egokian eginez, trenen mantentze lanak indartuz eta unitate berriak martxan jarriz. Egoera honen aurrean, azken hilabeteotan udalerri askotan mozioak onartu ditugu zerbitzuaren arduradunei zerbitzuaren gainbehera eten dezatela eskatuz. Eta horregatik, iragarri nahi dugu gaur hemen gauden alkateok eskutitz bana bidaliko diogula Espainiako Garraio eta Mugikortasun Jasangarrirako ministroari egoera onartezina dela adieraziz eta Irun Brenkola arteko aldiriko zein distantzia erdiko lineatan eskaintzen dan zerbitzuaren maiztasunak eta ordutegiak urgentziaz bermaditzala eskatuz.